Eta bere zarauztarra urteta auzokoa Aratz Zumatia. Hortxe dura, emeretzi urtekoa, zarauztarrak izaneko bezala, lehen da bizi hariko dena, Jokin Eizbendi, txabandua, zarauztarra, horiketikan, Aimar Navarra, eta betuko taldeko Unai Goitia. Hortxe izango dira parte hartuko dutena. Epaile lanetan, Josu Irani. Imanol Roio, hau ja 3 urte, 2 urte biltzapai, hortxe dabil plazetan, argasutzen munduan, ez kontuoik ondorengo argasutzaileak ez. Jon Agirre eta Araz Zubeldia, hoi, esiudarri dira. Eta hortxe duzu. Imanol Roio lanean. Ama. Oraintxe minutua. Minutua, landak amaitzeko. Azken minutua.
24. Ama. Bost, lau, hiru, bi, bat. Etortxe da, Jon Agirre lanea. Apa jo, lasa. Hori de hori, oso ondo. Hortxe bosgarren eman dio, eta minutu bat horrentxe. Bederatzi. Azken minutu bat horretzen zailo, eta amaika soa dimana. Hori de hori, venga jo. Hori beketa. Amalau de bai. Aupa jo, hori beketa. Amalos. Jon Agirre. Ama. Bost, lau, hiru, bi, bat. Hortxe duzu, Araz, Zubeldia lanea. Oso ondo Araz. Ondo Araz. Oraintxe lehen minutua, 4 jasota. Bost.
hartu arnasa, abat, lasai, lasai. Venga, txalo bat eman. Apara. Venga. Hori begot, hori, ondo. Eta azken minutua sartu da. Vegalas. Entonces, ahora no va a como organización del logo. Porque la música de Canarias ya es una ciudad. Ondan terrau uresti, uresti bateko kirolaria, tamaina saio egindakoa. Gaur, metxe, erakuste lanetan. Bueno, de la presa dagoenean, vamos de hasiera eta berba. Eta eman gaur, hau ez da behar.
Eunda, irurogeita hamabost elementu pisua. Bat. Eunda, irurogeita hamabost. Gipuzkoako txapelketa. Bi. Abaina, abaina egin da. Bueno, algo más. Entonces, una pregunta grande. Va. Pero una es. Ahora venga. Iru. Iruai. Low. Eta hasi da. Hortxe, bost, oso aldi. Beraren pisua eunda 10 kilo. Hemeretzi urte eta lan bikaina eginez. Hortxe dira. Horantxe lehen minutua behatzen jasota. Hori, ama! Hola. Venga, Guai sufriu pixkat, segitzea. Beste bat. Ale!
azken minutuan sartu gara. Venga, Rubio, venga. Venga, chaval. Jonathan. Amazazpi jasota. Venga, bueno, venga. Venga, minutu erdi. Jonathan. Hemeretzi ere bai. Hemeretzi ere bai. Ole! Beza, ole eta ole gol! Hogeita bat! Hogeita bat jasoaldi! Etortzea, Jon Agirre lanen. Lehen minutuan, lau. Venga, oso baietza. Hori egori. Hortxe da, 6 garana. Hori deketa, zazpi. Minutu bat, manak amaitzeko, azken minutuan. Segi, punta. Hori deketa, zazpi. Mario, hoy sigue hacia. Jonathan. Bederatzi ere bai, venga. Etortxe da, Aratz, zu betia, lanen.
Hortxe da hirugarrena ere. Eta lehen minutua. Minutu bat da bat, gana amaitzeko. Eskale egin, jarri ondo kutsu. Segiatzea, jo. Oide, ondo jarri hau. Leonatzero. Oide egetela. Zortzi. Aparatze. Eta bai, behatzi jaso alde. Hortxe uste. Hortxe da, mokoroa txakolin botilarekin, eskerrak eman behar behar ere. Hementxe Kanoko antolatzaileak txapelaren jarri. Hortxe da, txalo diba jarri hor bankazkinako. Hortxe Kanoko antolatzaileak txapelaren jarri. Eta berarekin argazki bat, Hortxe ditugu hiru kirolariak. Eta besterik gabe eskerrak eman kirolariei hemen parte hartu duten guztioi.